bai, egunon, ba, bai. Bai, egunon. Amabiak hogei gutxi ditugu, gune honetan. Horra, 12 puntuan hasiko da, Getariako. Aliak dira, komintesotoak, eta ondoren, Hernani eta Hondarribia. Estatxa batzu, eta prest, izango ditugu hauek estatxa batzu ondoren. Mesedez, dron batzuk gabiltza eran estropada eremuaren gainean. Dron batzuk gabiltza estropada eremuaren gainean. Arraudagunak eta deusto, estatxa hartzera doaz. Ustedes, calor hori, gelditu motorra, txaluko hori, embarcación stop, embarcación blanca de recreo, por favor, para el motor. Hori kontrañerua, Kanti Zabaletaren agindura, prestapaile, eta Eneira Etxaberen agindutara, Getaria Zarautzeko amarraulariak, Paula Zabetre, Ibaika eta San Juan, estatxa hartzen, une bat ikudezkera hauek ere lanen izango dut. Ibaika eta San Juan, abiatu dira hauek ere lanean, emakumezko traineruak, bederatzi trainero gogoratu, Kolindres, Hernani, Hondarribia, Arraudagunak, Deusto, Orio, Getaria, Ibaika eta San Juan, direla lanean ari diren bederatzi traineruak. Zazpik ikustuak, Bizkaitar bat eta... Hogeita amasei, el mejor tiempo de esta primera ciaboga, Ibaika 5:31, San Juan y Orio 5:35, Getaria 5:44, Deusto 5:59, Arraudagunak 5:55, Hernani 6 minutos justo, Hondarribia 6:16 y Colindres 6:36. Bien, Tatiana lehenengo Hernaniko traineruak, Kolindreseko aurre hartu, automatiko será el nuevo izango digurua, Hernaniko traineruak, Baina, minutu eta berrogeta iguzo ditu, kondo ratizia izango dengo gara. Ustedes, kalupa hor geldi, motorra geldi, geldi, mesedez.
Colindres en las últimas paradas. Rotarelli arraun. Rotarelli arraun. Raúl a una global. Último minuto, Eta egiteko gainero ereino egiten zela. Horietan datozen lan bikaina egiten ari dira. Gauan, bigarren postuan egituen, orain ikusiko dugu. Hori bat egiten zela, 0-10 paradetan, horietarrak. Zarea egitera goaz, leheta biziko paloetan, horietarrak gaur, traineru berri eta guzti, oraintxo dio. Getariarrak ere, erriko Getaria Zarautz, bi herrien artean elkarranean ateratako trainerua, Getaria Zarautz, azkeneko 5 paradetan hor dator. Getariarrak, amor gutxi. Denbora bikaina egin dute, ikusiko dugu Iraikako eta San Juan Garrek zer egiten dute. Iraika azkeneko bada. San Juan Garrek azkeneko 5 paradetan dugu, San Juan Garrek buru bat ikusten ja San Juan. Hogei segundu, oraintxe bertan estropa hasidenetik, beraz, irteera, baina estropak erran dute epande. Eta gaurraz, lehen da biziko galetik, Zarauztarrak, bigarren galetik, Santurtziko, zutela, hirugarrenetik, San Pedro Tarrak, eta laugarrenetik, Castro. Eta hementxe izango ditugu, bigarren ziago gaunetak, Getariago estropada erenua. Gabiloi Zarauztarrak aurre hartu nahi dira biztala. Santurtzien baimenarekin nola ez, eta Castrokoak erabat ateratu. Zarauztarrak Oindri bizago, aldan ikasartak izaten dira, baina indar hori aprobetatu baina, ziago gandu zuri sartu ahal izango. Eta gainera, prestatzaile lanetan Zarauztarren traineruan, orain egiak segundo baten barruan izango ditugu, Santurtzi Zarautz, oraintxe Zarauztarrak eta txerra hartzen. Zarauztarrak ere ziagoa ematen. Santurtzi zerbait lehenago sartu da, baina hor arazoren bat izan du, arraun bat kartiatu egin zaio baitzarekin. Baina ez du, alde handia irik galdu eta badoaz berri ere Zarautz eta Santurtzi eta Zarautz segundu baten barruan. Castro laugarren kale hortatik, ziagoa ematera, 2 parada falta ditu. Eta 6 segundu, oraintxe bertan Castro trainerua bentzat. 11 minutos y 6 segundos en esta segunda clavoa para la embarcación de Castro. La histórica embarcación de Castro. Que vive sus mejores años, pero estoy seguro que dentro de poco volverá a la élite del remo. Saluda Mercedes, stop embarcación, Kelly. Oraintxe bertan esmoratu dira, las salidas van a entrar en línea de meta, por favor, stop. Motorra gelditu, pare los motores. Eskerrik asko. Hemen datoz, Santurtziko soterako arraunariak, aldaberean Zarauztarrak dituzte. 4 segundukora, Angel Arraina prestaturiko kuadrilla. Sotera de Santurtzi, fracturazio historikoa, badator hemen, azkeneko txampan.
Hogeita hemeretzi parada terditan sartu tiro sotena, azkeneko 10 paradetan sartu dira, baina Zarauztarra gero horrelakoz gainean. Azkeneko kanpa, lehen bailiziko kalera gerturatu iradiak, Santurtzi Oraintxe. Santurtzi, lehendabizi, 20:53, eta Zarauztarrak 5 segundutara zaizkigu zaizkigu. San Pedrotarrak azkenengo txampan, azkenengo 5 parada, San Pedrotarrentzat badator, San Pedrotarrak, oraintxe bertan, ja San Pedrotarrak, horreta da minututa. Egoratu, ARC leheneko mailako eskopa horretan, lanean hasi dira, lehendabiziko txamba amaitzen ari da, eta Santurtziko sopeta izan dugu, denborarik onena egin duena, 20:53 segundu. 5 segundutara, Zarauztarrak. $20:53 el tiempo realizado por la Sotera. 5 segundos, Zarauz. San Pedro Iruarren y los cántaros de Castro en las últimas 10 paradas. Badajoz, Castro, Barraunariak. Castro, Castreña, por la calle número 4, Oraintxe bertan, sartuko zaizkigu Castro, Barraunariak. Xalo berota bueltate! Urtea, eta zendigan minutu erdia pasada, estrola gatenaz, cambios totalmente dute urtea garezeko minutu epaiek, gogoratu, dugula lehendabiziko. Leia estua, Getaria eta Lekitzarraren artean. Laugarrengo tale hortatik Getariarrak, Lekitzarrak ere nahi dugula sartu. Orio kontiaren trainingua ere, politia egiten dira horretan. Laura gerturatzen, Getariarrak, laugarrengo tale hortatik kolatu txikia, askoaz baina garen indarra probetetu baina zeo gara biziago zartzeko. Bosta, falta dituzte, zeo hori emateko, horrekalariak hartu arraun txikia. Eta bai, Getariarrak, ziziago ematen. Lekitzarrak ere hor ditugu. 5 segundutara, eta Orioko trainingua, Orioko gazteak ere oso lan bikaina egiten ari dira gaurko honetan. Hortxe otarri ziago ematen. Ferriaren denbora, bigarrentzio honetan, 10 minutu eta 5 segundu. Lekitzarra 5 segundutara, Orio bederatzira, eta Hondarribia 17 segundutara. Hogei minutu horretxe bete dira, azkenengo 20 paradetan sartuak dira Getariarrak. Erritmoa bizitzen egin dira, 29 parada terdi, Getariarrentzako. Eta Lekitzarrak eta Oriokoaren arteko burruka, badirudi Lekitzarra datozola bigarren postuan. Eta Getariarrak azkenengo 10 paradetan, Ander Etxe Oione egin duetara, badatoz. Getariarrak
Ariako trainerua, orain txeun bat beste. Geraia! Egin minutu eta horta, bederatzi segundu. Beraz, orain azteko denbo hori, onena. Lekitxe arrak eta hori eta arrak lege estuan, baina lekitxe, orain txerekitxe, Gregorio. Segundu terdi eskaz, lekitxe armalde eta lehen biziko kale honetan, ongarri bizatuko, orain txeretan, azkenengo bost paladetan, ongarri niko gazteak badatoz. Gero ongarri. Por eso no hay que bertan, epaile izena bandezena demakote, abadoaz, gogoratu ongarru mendiziko kaletik, Donostiarra bigarrenetik, Eusko Bilbao hirugarrenetik, Pedreña laugarrenetik. Pedreña está remando por esa calle número 4. Embarcación de Pedreña. Ongarroa por la calle número 1, Donostiarra por la 2, Eusko por la 3 y Pedreña por la calle número 4. Minutu bat, oraintxe bertan, estropa azkeneko txanda hori hasiera eman zaionetik, eta gogoratu, getariaren denbora izan dela orain arteko onena. 20 minutu eta, bederatzi segundu. Tiempo a batir en esta regata, 20 minutos, 29 segundos. Estropa ere horretan, Alde handia egirik egoten, aurreko txandan, getariak izan ditugu, garaiek, laugarren lokali. Horren berriz, onbaro eta ramatoz, hain bajabe, lehen biziko kale horretatik. Federatik minutu gota bat segundu, estropa nazidenetik, Ziagoa da gertura zen, azkenengo, amabostarra, Ziagoa zartuan izateret, onbarotarak, jumboa bizitez, Ziagoa bizitza, egiten behazna dute eta ikusiko dugu, nola guazen, getariaren egin, nahiko errinduta, lanak ez daude, ongarutara estropa buru honetan, aurrekarria kapuru arantzikia eta horrentzua kantziagoa ematen ari dira, margin ditu eta bizordu, ondatoz getariaren zin burutan, Donostiarra txupurun, Pedreña, Eusko, amaru eta guztiak, beren Ziagoa. Pedreña por la calle número 4, realizando un bonito trabajo. Luego Carva sigue comandando esta tercera banda y quiere llevarse la bandera. Bukatoz, azkenengo minutuan sartu dira lau traineruak, ondarru lehendabiziko kaletik, ondarrutarra gatoz estropagaren buru, 10 minutu eta 50 segundu bakatu bederatzi, oraintxe bertan, minutu izerretuko dituzte, ondarrutarra, kanpo ite eginez, oraintxe 20 minutu, badatoz, azkenengo txampan, azkenengo goi paladetan sartuak ondarrutarrak, txukun datoz, ondarru lehendabiziko kaletik, garaipena eraman nahi du, getariako ikurnu eraman nahi dute, baina gogorra egin da, azkenengo agarpala ondarrutaren zaz. Pancho Ondarroa. Hori minutuka vuelta bizondu, ja Pedreña, ja Donostiarra, beraz, garaipena ondarrutaren zaz, zorionak ondarru, hori minutuka vuelta bizondu egin. Ja Deusto.